Bastida bere etxean geratzen zen, eguerdiko ordu bata arte. Lanean, atzerriko aldizkariak irakurtzen edo musika entzuten. Gramofono bat zuen egongelan eta baita hainbat disko ere. Gustokoen zuen musika Wagnerrena zen. Lana Gaztainondozko mahai handi batean egiten zuen. Antxe egiten zituen diseinu denak. Hauze zuen lan egiteko maila, esan zigun Carmenek aitaren mahaia lastanduz. Maia beraren gainean ageri ginen kafea hartzen. Antxe zituen barreiaturik Carmenek zuribeltzezko argazkien albumak. Nereak eta biok egin genion bizita Carmeni Bilboko etxera. Etxea aldatu gabe zegoen. Ricardo Bastida bertan bizi zenetik. Ematen zuen, arkitektoak kaleko atea zabaldu eta agertu egingo zela. Lan egiteko tokia berak utzi zuen bezala zegoen. Lagun pintoreen opariak paretetan ezekirik. Tartean, artetaren lanak. Madrilgo Banco de Bilbaoko muraletarako paperean egin zituen bozetoak. Ordu bat aldera agertzen zen Bastida hondartzara. Beti trajes jantzita. Jakak entzen zuen eta alkandora txuria soinean egoten zen. Antxe egoten zen, itzalean, lagunekin solasean. Alkandorari buruz Carmenek esan zigun bazegoela herrian ezaera bat. Bastida hori, edo da garbiegia edo txerri hutsa da. Edo urgunero aldatzen du alkandora edo guna joan eguna etorri berbera erabiltzen du. Beti jazten baitzen alkandora zuriz.